Grabatzen ari garen unean, goizeko ordu bietatik 23 minutu pasa diren honetan, atletik da kopako txapelduna, zorionak, bilbotarrei lehenik eta behin eta atletik zale guztiei gaurkoan Mallorcari penaltietan, 4-2 irabazi baitiete, 80 minutuak bana amaitu ostean. Ezerekin hasi aurretik gogoratu dezagun Atletikek aurreko norgehiagoka ligan Real Madriden aurka galdu egin zuela, aldiz Mallorcak usna berdindu zuen Valentziaren aurka, hala eta guztiz ere gaurko norgehiagoka oso desberdina zen, finala zen, batetik Atletik genuen asko galtzeko eta gutxi irabazteko zuena, baina era berean asko galtzeko eta ikeragarri irabazteko zuena, eta bestetik berriz Mallorca ezer ez galtzeko eta irabazteko dena zuena. Horregatik, bi entrenatzaileek, bai Ernesto Valverdek eta bai Javier Agirrek, honako 11 hauen aldeko apustua egin dute. Atletiken aldetik Julen Agirrezabala izan da atepean, kopan ohikoa izan denea atezaina, lauko lerroa Oskar de Marcos eskuinegaletik, Juri ezkerregaletik, Bibian eta Paredes atzealdearen erdialdean, Euskarri bikoitza osatu dute Inigo Ruiz de Galarretak eta Beñat Pradosek, erdi puntan Oian Sanzet izan da, eskuinaldetik Iñaki Williams, ezkerraldetik Nico Williams eta goian Gorka Guruzeta. Esan behar dugu, batetik bi izen azpimarratu behar direla Atletiken aldetik, baina batez ere. Bi izen esatekotan bata Nico Williams izango litzake, baina behar bada gaurko nota ez positibo modura, negatibo ez dugu esango azkenerako Atletikek partida aurrera atera duelako, baina behar bada beste norgehiagoketako txispa hori izan duen protagonismoarekin falta izan zaio, eta behar bada horregonda Atletiken erru handi bat, penaltietaraino luzatzeko, ezta? Eta bestetik zalantzari gabe Julen Agirrezabalaren inguruan hitz egin behar du. Unai Simonen itzalean dagoen atezaina da, kopan berak jokatu ditu norgehiagoka guztiak eta esan daiteke berak egin handi batean kopa berak irabazi duela gaurkoan. Sekulako geldiketak egin ditu, Muritxiri bat atera dio, beste bat ere Mallorcak areaz kanpotik sekulako zartakoa eman dionean, Mallorcaren golean ez du ezer handirik egiterik izan, zeragatik, batez ere, azkenerako jada eraba salduta zegoelako, baina aurretik bi geldiketa ikusgarri egin ditu, eta benetan aipagarria Julen Agirrezabalaren norgehiagoka. Bestalde Mallorca, honela atera da Javier Agirreren taldea, Greif izan da atepean, bosteko lerroa, 3 erdiko atzelarirekin Kopete, Raillo eta Valiant, hegaletan ezkerretik Toni Lato eta eskuinetik Gio González, zelai erdian 3ko lerroa Samu Costa, Dani Rodríguez eta Sergi Darder, eta goian Bedat Muriki eta Zailarin. Esperotakoa zen Atletikek norgehiagoka hasiera dominatzen igarotzea baloiaren jabetzarekin, baina egia da Mallorca hasiera batean behintzat proposamen oso ausartarekin irten dela, eta hori logikoa da. Final batera espaldin bazara proposamen ausart batekin ateratzen, nekez irabaziko duzu eta oso atzean sartzen baldin bazara ondoratzeko aukera daukazu. Beraz, Mallorcak horregatik aurrera pausoa eman du, ez du behar bada itxu-itxuki presionatu, Atletikek ere errespetu handia erakutsi diete elkarri lehen da biziko minutuetan, baina egia da behar bada Atletik puntu bat freskoago ikusten zela, ez? Mallorcaren jokoa badakigu, ez dela asko banatzekoa, Atletikena bai ordea, eta batez ere Nico Williams iritsi zaizkio partida hasieran baloi asko, baina gaurkoan esan dugu behar bada Williamstarren artean gazteena ez dela fin ibili, ez duela bere norgehiagokarik onena, distiratsuena izan gaurko final honetan, eta behar bada lehenengo zati horretan bere apur hori, ez? Falta izan da, eta aletik Mallorcak ezer handirik egin ez duenean, 21. minutuan Muritxik sekulako jaurtik eta sekulako zartakoa eman dio
areaz kanpotik, Julen Agirrezabalak egia da oso erdira joan dela eta ongi atera du, ordea kornerra iritsi da Mallorcaren alde eta Atletikek benetan oso gaizki defenditu du korner hori eta ondorioz Dani Rodríguezek lehen gola egin du, hemen esan dugu Julenek bi geldiketa ikusgarri egin dituela, baina azkenerako ezin izan du gola ekidin egin batean Atletikek ez duelako bat ere ongi defenditu lehen korner hori. Bilbotarrentzat gauzak oso maldangora ipini dira, askotan favorito ez den taldea edo jokoan protagonismo gutxien edukiko duen taldea aurretik jartzen denean gero behar bada askotan gertatzen den moduan atzean sartuko da, hortikan jada zuloak geroz eta gutxiago ikusiko dira, behintzat Atletikek aukeratxo batzuk sortu ditu, 39. minutuan Nico Williamsek gola egin du, baina balio gabe utzi du epaileak, eta hortikan aurrera ja Atletik pixkanaka hasi da berriz ere bere onera itzultzen, berriz ere jokoa dominatzen, berriz ere partidan proposatu nahian, protagonista izan nahian, eta bigarren zati hasieran Mallorcak hasieran sekulako sustoa eman dio, izan ere Julen Agirrezabalak baloi ikeragarri bat atera beharre izan du, bigarren zatiaren hasiera horretan buruz buru geratu da Mallorcako jokalari baten aurrean eta benetan maisuki erantzun du, eta horregatik iruditzen zait bera izan dela gaurko norgehiagokako jokalaririk onena, baina baita ere ezin dugu ahaztu, naiz eta galtzaile izan Greifek egin duen norgehiagoka. Greif ikeragarri ongi aritu da, Realaren aurka jada egin zituen geldiketa batzuk, eta gaurkoan Atletiken aurka berriz ere berretsi du atezain ona dela, eta hor kontutan hartzeko horietakoa bigarren zatian ere egin ditu, ez behar bada geldiketa ikusgarriak, baina bai geldiketa batzuk, eta orokorrean Atletik hobeto sartu da. Bigarren zatian gola behartzuten Valverderenek eta 50. minutuan iritsi da saria. Pare bat aukera izan dituzte aurretik bilbotarrek, baina gero Nico Williamsek bigarren zatian behar bada distiratsuago ibili da, 39. minutuan kendu dioten gol horren ondoren esan genezake distiratsuago ibili dela Williams tarren artean gazteena, eta Oian Sanzeti pasea eman, eta Iruindarrak ez du barkatu, eta 50. minutuan banakoa emango zuen gola sartu du. Gero hortikan aurrera bi taldeek oso ongi eutsi diote emaitzari, inor ez da itxuan erasora joan, ikusten zen biak ala biak zera bat, luzapen bat egon behar bazen, eta egon da prest zeudela horretarako, eta ez dute energia asko gastatu nahi izan behar bada une horietan. Bigarren zatian gainera aldaketak iritsi dira. Kasu honetan, 56. minutuan Prados kendu du Vesga sartzeko Valverdek, egia esan Beñat Pradose gaurkoan protagonismo gutxi erakutsi du, behar bada Atletiken zelai erdiak denboraldi osoan zehar protagonismo gutxien izan duen partida izan da, Beñat Pradosen lana askoz ere gehiago izan da defentsan baloiak eta lapurtzen, baloia mugitzen baino, eta Vesga atera da bere ordez, Vesgak sendo eutsi dio zelai erdi horren ondorioz Mallorcari ere kosta egin zaio pasatzea, eta partida ona egin duela esan genezake Mikel Vesgak. Gero Mallorcak aldaketa bikoitza egin du, Oian Sanzetek golaren ostean, Sergi Darder eta Sailarin kendu ditu Antonio Sánchez eta Morlan esartzeko, Sergi Darderrek batetik, behar bada etzen beretzako distira handiena erakusteko norgehiagoka, baina bai, Mallorca bezalako talde batean, Sergi Darder bezalako jokalariek horrelako norgehiagoketan aurrera pauso bat eman behar dutela, eta gaurkoan Muritxiri eta ez dizkio aukera handirik eman, ez ditu erdirak eta asko ipini, eta behar bada Mallorcak hori ere faltan botea izango du. Eta bestetik Sailarinek gaur iaia aurrean Muritxik izan du protagonismo gehien, eta alde horretatik ahul ikusi dugu Larin, eta Morlanesek eta Antonio Sánchezek sartu direndako ja Mallorcak protagonismoa erabat galduta zuen, eta horixe izan da gako nagusia. Eta gero Radonjic atera da 74. minutuan Dani Rodríguezen ordez, egalera pasadu Radonjic, eta
Dani Rodriguezen Norgehiagoka gola egin du, baina behar bada iruditzen zait Javier Agirrekor barnera alde horretan sartu duenetik eta behar bada barneragoko jokoa egiten duenetik, Dani Rodriguezek Dani Rodriguez gehien nabarmentzen zuen alorra hau da hegaletik lasterka egin eta jokoa bizitze hori galdu egin duela, eta behar bada Dani Rodriguezi horixe falta zaio denboraldi honetan Mallorcan protagonistagoa izateko. Radonjic atera da, Radonjic bai hegalera bidali du, baina ez dugu bat ere distiratsu ikusi, Atletikeko atzealdeak oso kontrolatuta eduki du, bigarren zatian ongi aritu da, fin aritu da Atletiken atzealdea, behar bada esan dugu partida hasieran eta bigarren zatiaren hasieran ez behar bada akas batzuk edo kondena ekartzezaketen akatsak egin dituztela, gerora ordea oso ongi ikusi dugu, eta luzapenaren aurretik egindako azken aldaketa Atletikek egin du, kasu honetan Inigo Ruiz de Galarretak kendu eta Unai Gomez sartu. Ruiz de Galarretak ere gaurkoan ez du protagonismo handirik izan, pare bat baloi edo sartu ditu, baina orokorrean ez dugu oso agerkari ikusi, eta Unai Gomezen lana gaurkoan benetan aipagarria izan da, Berdin zion Muritxirekin, Gio Gonzalezekin, edozeinekin ere borroka egiten zuen, gainera medikuek hartatu egin behar izan duteko buruan jasotako kolpe baten ondorioz, eta Unai Gomezek sakrifizio hori, behar hori, nortasun hori emango dizu, Norgehiagoka guztietan, behar bada ez da titularra, ez da munduko futbolari ikusgarriena, baina beti sakrifizio hori, nortasun hori beti emango dizu, eta gaurkoan horretarako atera duenean Valverdek benetan bikain bete du bere lanak. Gero, luzapenean Atletikek aldaketa hirukoitza egin du, kasu honetan Sanzet, Guruzeta eta Williams kendu ditu, egia esan oso garrantzitsuak diren hiru jokalari kendu ditu, Iñaki Williams kendu du, Oian Sanzet golegile izan da, orokorrean ere, ez da jokalariak banaka nabarmendu diren Norgehiagoka bat izan, behar bada, eta horren ondorio Sanzetek ez du aukera handirik izan, Guruzeta ere, Atletik gaur egin duen jokoarekin, behar bada Nico Williamsek sartutako baloien bat edo beste erremata zezakeen, baina ez du aukerarik izan horretarako, eta Iñaki Williams aukeraren bat edo beste izan du, baina orokorrean ez da fin ibili. Eta Muniain Berenguer eta Raúl García, pixka bat emaitza eustera, esperientzia hori ematera sartu dira, batez ere oso garrantzitsua izaten baita alako Norgehiagoketan, eta hori eman dute. Eta Mallorcarek Balient kendu du Mafeo sartzeko, Martin Valientek atzealdean partida sendoa egin du hor, Atletikek gola egin duenean, behar bada hortxe egon da, baina orokorrean Mallorcako atzealdea ongi egon dela esan genezake, eta Mafeo sartu da, behar bada erasokortasun gehiago edo sakontasun gehiago emateko Mallorcari, eta luzapenean egia esan ez da gauza handi gertatu, Atletikek aukera bat izan du, baina orokorrean bi taldeak ez zeuden asko futbol banaketa horretan jokatzeko, eta ia esan genezake penaltietara begira ere bazeudela. Gero lekue atera du Juriren ordez, Jurik ere gaurkoan behar bada beste partida batzuetan baino distira gutxiago erakutsi du, eta lekuek emaitzari ongi eutsi dio, gero Kopete kendu du Nastasitxe ateratzeko, eta Toni Lato kendu du Van der Heyden ateratzeko. Gero penaltietara iritsi dira, eta penaltiak askotan loteria bat izan ohi dira, eta penaltietan Atletik nagusitu da. Merezitako kopa Atletikek bilatzen ari ziren, zaleak ere ilusioarekin, eta gaurkoan iritsi zaie Bizkaitarrei kopa, hain zuzen ere 21. mendean irabazi duten lehena bost finalen ondoren, kostatu da, baina hortxe dute, eta ostegunean gainera gabarra aterako dute. Hauxe beraz, esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.